Mendebaldean eta bereziki OTANen aldetik martxan jartzen ari diren estrategietan, batez ere Errusia eta Txina inguratzeko, Errusia eta Txina militarki zirikatzeko eta inguratzeko, gauza bada batez be harrigarriena. Ez horren beste estrategia hoien helburu hoien atzetik dauden interes oligarkikoa eta konkretuki Wall Streeten interesak. Harrigarriena da, estrategia horien aurrean dagoen oposizio falta. Estatu Batuetan eta batez be Europan. Oso harrigarria da, oraingo egoera, konparatzen badugu, orain 30, 40 urte, OTANen estrategien aurrean, orduko kontraesana batez be OTAN eta Sobiet Batasuaren artean gertatzen zanean, estrategia horien aurrean zeuden mugimenduak kontutan hartzen baditugu. Mugimenduak oroar eskerraren aldetik, indar liberalen aldetik, indar zentristen aldetik, indar katoliko askoren aldetik, eta bar. Orduan oso indartsua zen mugimendu hori. Oraingoan ia ez da existitzen eta batez ere hasi da sortzen mugimendu berrien bitartez eta ia desagertuta dago komunikabideetan eta indar tradizionaletan, bai eskerra eta bai eskuinaren aldetik. Horrek adierazten zaigu alde batetik zein punturaino Europaren demokraziaren oinarriak ustelduta dauden. Alde batetik, komunikabideen esparruan, komunikabideen kontrola gero eta konzentratu dago, komunikabideak gero eta gehiago dago indar oligarkikoen azpian, eta horrek ezinezko egin dau gizartean eta indar politikoen artean benetako oposizioa sortzea. Errepikatu egiten dira, oposizio edo burruka dialektikoaren barruan mugitzen diren lelo batzuk, betiko leloak direnak, eskerra hitza errepikatuz edo eskuma hitza errepikatuz etengabe, baina hitz horien atzetik ez daude benetako kontraesanak. Arazoa ez dagolako bakarrik komunikabideen esparruan, baizik eta indar politikoen esparruan bebe, horroar gizartean, baina indar politikoen kasuan oso gauza nabaria da. Indar politiko funtseskoak finantz oligarkiaren kontrolpean daude Europan, modu zuzenak edo modu zehargabean. Baina kontrol horrein ondorioz, benetan importanteak diren gaietan, oposizioak desagertuta dago. Batez be momentu honetan, mundu mailako gerra baten arrisku baten aurrean egonda, zinez gaitza da, horrelako oposizioa ez sortzea, horrelako oposizioa ez bihurtzea gero eta indartsuago. Hori ez dabil gertatzen, eta horren ondorioz gure gizartea, gure hitarrak, ez dakite, benetan, zer gertatzen ari den munduan, ez dakite zer gertatzen ari den Errusia eta Txinaren aurka martxan jartzen ari diren estrategien ondorioz, eta ez dakite zen punturaino gabiltzen jokuan jartzen gu danon etorkizuna eta gure seme-alaben etorkizuna bai.